Kulturak saio berri batera gaur apirilak 25 ostirala bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik Ainhoa Juanizekin egongo gara, Zirika zirkukeko kidea dena. Hainbat talde eta partikularrek Mize elkartea sortu dute, Nafarroako zirku elkartea dena, eta hau aurkeztera dator. Eta beste alde batetik Asier Urbietarekin egongo gara, zuzendaria eta gidoilaria dena. Asierrek Paisaien Irla izeneko filma ondu du eta atzo Golem Baionan preestrenaldia egin zuten, eta gaur Golem Tuteran, Lizarrako eta Altsasuko zinemetan estrenatuko dute, eta filmaren inguruan hitz egitera dator. Baina bi elkarrizketa hauekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukia ikustera. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1906ko apirilaren 25ean, sufragista talde batek emakumeentzat boto eskubidea aldarrikatu zuen Erresuma Batuko Komunen Ganberan. Urte batzuk geroago, 1974ko apirilaren 25ean, Portugalen Krabelinen iraultza hasi zuten. Diktaduraren aurka ezkerreko mugimenduek bultzatutako altxamendu militarra izan zen. Herritarren babesarekin demokrazia berrezarri eta kolonia portugaldarrei independentzia ematea ahalbidetu zuena. Egun berean, baina 1983an, 1 milioi bat pertsona elkartu ziren lesbiana, gay eta bisexualen eskubideen eta askapenaren aldeko martxan AEBetako hiriburuan. LGTB komunitatearen aurkako diskriminazioa salatzeaz gain, sexismoa eta arrazismoa ere salatu eta norbere gorputzaren gainean erabakitzeko eskubidea aldarrikatu zuten. Eta bukatzeko 2013ko apirilaren 25ean, Bangladesh osoa ehunka milaka langile protestan atera ziren bezperako Rana plazako sarraskia salatzera. Samina izugarria izan zen, ia 1200 langile hil eta 2500 zauritu ziren. Mundu osoan jantziak salduz aberasten ari ziren ugabazaben ardura faltagatik. Gaurko eta asteburuko agenda errepasatuko dugu orain. Apirilaren 26an, larunbata Sanduzelaiko Zibibuxean, arratsaldeko 6:00 Kuko, Truko eta Bolenguaider pailazoak izanen dira. Kuko, Truko eta Bolenguaider pailazo hirukoterik ospetsuenetako bat da. 800 emanaldi inguru eginak bai dituzte beren bihurrikerien bidez ikusleak gozarazteko. Emanaldi haunitz egin badituzte ere, Bolenguaider ez da gauza Kuko eta Truku zuzentzeko, eta emanaldi bakoitza paregabea da. Esketx sorta zabala, zein baino zein dibertigarriago eta zoroago, ikusleek ere parte hartu beharko dutena. Bukatzeko apirilaren 27an, igandea, Olaia Intziarte eman abisu abestiarekin itzuliko da oholtzara. Beren bigarren lan luzeko aurrerapena izan da eta harekin batera bira txiki bat iragarri du. Arratsaldeko 8:00 zentralen. Sarrerak 15 euroren truke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Sánchez Marlaskari baimena kendu dio eta Israelekin zuen kontratua bertan behera utzi du. Herrizaingo departamentuak zuzendu du koherentziagatik eta koalizioko kideak baretzeko Iuren eta Sumarren posizioen artean. Ministroen kontseiluak asteartean onartu du lanaldia murrizteko legea. Argazki nagusian, Pablo Ibañezek Ruben Garzia besarkatzen, honek garaipenaren gola sartu ostean. Jaurtita esaten duen izenburua ikus dezakegu. Osasunak 3. garaipena jarraian lortu du Sevillaren aurka, eta Conference Ligeko postuan jarri da. Hori koloreko albisteen arabera, ezkerrekoan emakume migratzaileek ostalaritzan ekiten dute. Eskuinekoan berriz San Jorge txupinazorako prestatzen. Grisa koloreko berriak hau dio, 80.000 fededun baino gehiagok betetzen dute San Pedro plaza.
Eta eskuineko lau berrietan, alde batetik Maristasen lizentzien edozein aldaketa osoko bilkuratik pasatzen da. Beste alde batetik 12 urteko ikasleen 15,6 gutxienez ikasturte bat errepikatu du. Jarraian 25 rock talde berrik bat egingo dute lakuntzako atortzurikin. Amaitzeko hipoteken interes tasa 3% jaitsi da lehen aldiz. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroako emakumeak gehiengoa dira ikasketa maila handiena duten lanetan. Gizonak bikoizten dituzte unibertsitate titulua eskatzen denean. Argazki nagusian, Ruben Garziak 25. minutuan sartu zuen falta gola ospatu du. Argazkiaren titularrak hala dio, Europarekiko ilusioa. Ruben Garziaren golak sailkapeneko 8. postura bultzatu du Osasuna. Ezkerreko aldean, batetik nekazarien hiltzailea epailearen aurrean gaur tuteran. Bestetik, Nafarroak lanpostu digitalak zabaldu ditu nana berritzeko. Gainera, aita santu berria aukeratzeko konklabea oraindik datarik gabe. Goiko berrietan, alde batetik berako ikastolaren menderdia. Beste alde batetik, Obanosek berriro bete du Sangilen. Azkenik, Martina Kalboren marka goiztiarra padelean. Gara egunkariaren titular nagusian, Gogora Institutoak M3ko memoriaren noranzkoa bihurritu du. Gerora Institutoko zuzendariak eta martxoaren 3ko memorialaren sartzeko egindako proposamena ez dator bat fundazioaren estatutuekin, eta patronatuak berak erabaki beharko du beren lehen bileran ikuspegi hori babesten duen ala ez. Argazki nagusiaren titularrean, Faisaiaren irla, errealitatea eta fikzioa etengabe nahasten ziren lekua. Asier Urbietak zuzenduta eta Sanbou Diaby eta Jon Laspiur protagonista dituela, Faisaiaren irla bidasoaren errealitatean barneratzen da migrazio ibilbideen igarobide gisa. Beste argazkian, Imanol Alguazil dugu. Errealerekin bide oparoa eginda badoa Orioko patroia. Anoetako aulkian 6 denboraldi eta erdiko ziklo arrakastatsua ixteko ordua iritsi zaio Imanol Alguazili. Erdian daude bi berrietan, goikoan, John Ralston Kanadar idazle eta filosofoaren arabera, Toronton gertatzen dena erabakigarria izango da. Behekoan, Israelek zerrendaren aurkako erasoaldi are handiago batekin mehatxatu du. Goiko aldean bezaldoaren analisia dugu. Zer defendatzen du Aritz Otxandianok energia berriztagarrien inguruan izenburua duena? Berriaren titular nagusian hau agertzen da. Volkswageneko langileak grebara deitu dituzte astelehenerako, lan osasun arrazoiengatik. Auto elektrikoak egiteko kako batzuk jarri dituzte landabenen eta salatu dute ergonomia okertzen duela. Sindikatuen arabera, mehatxu egin zuten sistema berria ezartzen ez bazen ez zela ibilgailu elektrikorik fabrikatuko. Argazki nagusian, Errusiaren jaurtikiek jotako etxe bat atzo Kieben. Gerra hasi zenetik hildako gehien izan da Ukrainiako hiriburuan. Honen titularrean, Kiev jodu Errusiak. Gutxienez 12 lagun hil dituzte bombardaketetan. Goiko aldean, Mertxe Zueskun eskultorea dugu. Ezkerreko argazkian Errealako Imanol Alguazil dugu. Honen goiko berrian hurrengoa irakurri dezakegu, Imanolek ez du jarraituko. Eskuineko aldean, alde batetik, Seaskak Frantziako hizkuntza ministerioari egindako hitzak daude. Ele ederrak ez dira aski. Beste alde batetik, Nekane Zinkunegi EH Bilduren Gipuzkoako ardunadun politikoa dugu. Honen hitzetan, emaitzak hobetu ditzakegu 2027an eta Aldundian gobernatzeko jauzia egin. Jarraian, existitzen ez diren espeziak sortzea eztabaidagai da zientzialarien artean. Bukatzeko, Japoniako autogintzak elektrifikazioa du erronka nagusia. Euskal Herria irratiari dagokionez, titular nagusian, Barrenak haustu ditu Olaia Intziartek igandean Iruñean. Emozioz beteriko Zarrautza bere bigarren lan luzea kaleratu du artistak eta igandean zentralen aurkeztuko du. Arratsaldeko 7:00 hasiko da kontzertua.
Eskuineko berrietan, goikoan, estuki baina garaile. Osasuna Europan jokatzeko leian sartu da bete-betean atzo Sevillari 1-0 irabazi eta gero. Ruben Garziak faltaz sartutako gol ikusgarriari eutsi zion talde gorritxoak eta sufrituta irabazi zuen ordu betez jokalari bat gutxiagorekin egon zen talde andaluziarraren kontra. Behekoan 603 lanpostuko lan eskaintza publikoa hitzartu du Nafarroako gobernuak. Administrazio publikoa eta Nafarroako osasun sistema indartzeko eskainiko dira lanpostuak. Exekutiboak LAB, ABAPNA eta UGT sindikatuekin hitzartu du deialdia. 315 lanpostu administrazio nukleorako izango dira eta 288 osasun langileentzat. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Ainhoa Juanizekin gaude. Kaixo, zer moduz? Oso ongi, eta zu? Oso ondo, baita ere. Bueno, Zirika zirkuseko kidea zara, ezta? Eta hainbat taldek osatu zuen naze, elkartea. Talde eta pertsonak. Eta dela Nafarroako zirku elkartea, ezta? Hori da. Eta, zertan datza pixka eta hau kontatu iguzu. Hau izan da pixka bat, duela urte asko elkartu ginen Euskal Herriko guztiak, eta bilera bat egin genuen, eta karo egia da gero konturatu ginen, nahiz eta denok elkarrekin egon nahi, gero instituzio ezberdinak direla, eta gero gauzak kudeatzeko, bakoitzak egin behar zuela bere elkartea, nolabait, pixka bat, gauzak mugitu ahal izateko, eta laguntzak eskatzeko, edo, eta, beraiek sortu zuten momentu horretan, guri kostatu zaigu urte batzu gehiago, baina hemen gaude. Eta pixka bat, helburua, ez toki guztietan esan dugun bezala, helburua da, alde batetik gu gure artean saretzea, baina baita ere zirkoa mapan jartzea, ezta? Nafarroako mapan, eta jendea jakitea, zeintzu garen, gu gure artean ere, baina gu gure artean egia da nahiko saretuak geundela, hala ere oso ongi etorri zaigu hau gertatzea, ze azkenean beti ezagutzen duzu jende gehiago, edo hurbiltzen zara pixka bat gehiago jende gehiagoren gana, baina batez ere hori pixka bat irudikatzea Nafarroan zirkoa, edo Nafarroako mapan zirkoa. Eta, helburu ezberdinak ditugu. Adibidez, jendea jakitea zirkoa ikasi aldela Nafarroan, zirko eskola bat dagoela, zirko eskola bat dago, baina gero beste toki batzutan egiten dituzte aereoak, beste toki batzutan egiten da akrobazia, eta akrobazia oso ongi, esan dut, profesionalak, oso profesionalonak eman da. Ez dakit, pixka bat, hori ez, alde batetik hori, eta gero, baita ere, esaten genuen, ikusten genuen, gazte asko ari direla Euskal Herrira Nafarrora bueltatzen, beraien ikasketeetatik, zirkoa ikasi duten pertsona batzuk, eta iruditzen zitzaigun, beraiei ez zitzaiela gertatu behar guri gertatu zitzaiguna, ezta? Beraiek nahi duguna da, beraiek topatzea sare bat eta toki bat non, aizu, begira, nik behar dut hau, o nik egin nahi dut hau, nork egin nahi du nirekin ezakizer, eta pixka bat izatea ez, bueltatzen direnean oso pozik gaude bueltatu nahi dutelako, ez da, batzuk joan dira o Espainiara, o Kataluniara, joan dira estatura edo joan dira Europara ikastera, eta oso pozik gaude bueltatu nahi dutelako. Izan alzen, eta oso pozik ere, geratuko balira porai, baina ze ongi erabaki dutela, bueltatu nahi dugu Nafarrora, eta zirko egin nahi dugu. Oso pozik gaude orduan, hori ere beste helburu bat zen, jende hori etortzen denean, ez topatzea hau lurralde arido bat bizik eta begira, hemen gaude pertsona batzuk, hemen daude espazio batzuk, hemen Berriozarren dago adibidez el punto gunea, oso toki importantea dela zirkoarentzat, antzerkia eta gauza gehiago eta musikarentzat ere, baina zirkoarentzat, hor ara joaten dira erresidentziak egitera hemengo konpainia batzuk, kanpoko konpainia batzuk, hor entrenatzen da, eta hori dena ailegatzen zarenean esatea, ara, ez? Eta hemen formakuntza jasotzeko aukera ez dago?
Pues hemen formakuntza ofiziala, hori ere esan behar da, ez? Duela urte bat lortu da zirkoa titulazio bat izatea, titulazio homologatu bat izatea estatuan, ez? Orain arte hori ez zegoen eta hori duela. Uste dut, orain bukatuko dutenak izango direla titulu izango duten lehenengoak. Baina, formazio titulo bat jasotzeko ez, baina formatzeko bai. Hemen dago Urtsintxa Zirko Eskola, dala zirko eskola kompleto bat, osatu bat, eta ezkana gauza guztiak, eta han dauden irakaslek ezin badute, bereiek monografikoak antolatzen dituzte, gero hori backflicken ere badaude akrobaziak ematen dituzte, eta egiten dute pole dance, eta uste dut aereoak ere bai, baina hori ez nago ziur. Hemen ondoan ere baduzue, ostras, oso ongi kokatua zaudeten, zirkoari dagokionez. Rokodromoan daude Las Colgadas, eta horiek aereoak egiten dituzte, hori esan dudan puntu gunea, seguro bateo beste aztuko zaidala. Eta gero, Endaiak estraskolarpia bat ematen ditu zirkoa ematen du, ez? Zirkoa, monitorek ematen dute, baina hori pixka bat, zirko ikasi duen jendea, edo gimnasia egin duen jendea, eta alako, ari dira, ez? Orduan, horrek ere nik uste dut lagunduko diola, ez, zirkoari. Zegun, txikitatik, jakiten baduzu, baldin badakizu, hori egon daiteke, egin dezakezula, eta hori izan daitekela, ekintza bat, ez, nik aurreko egunen esaten nuen, adibidez badira pertsona helduak, ez, pilates beharrean, zirko egiten dutena. Edo yoga beharrean, edo crossfit beharrean, aereoak edo akrobaziak egiten dituztenak. Bueno, hori ez, ongi dago, hori da irudikatzea zirkoa, ez? Osa, gaztetxoengan hurbiltzeko, ez dakit, aukera bat da, ez? Bai, beraiek hor probatzen dute, konturatzen dira zirkoa ere, ez dela ere, batzutan ere, gurasoi esaten zaiena beti, ez? Hau zirkoa da, normala da mundu guztiari ez gustatzea, baina aukera hori badute, ez? Nik adibidez, nire garaian izan ez nuena. Eta uste duzu jendeak baduela zirkoaren, ez dakit, aurre iritzi bat edo pentsaera bat gero ez dena? Bueno, bai, nik uste dut, pertsona batzuk oraindik uste dutena zirkoa dela, zirko klasiko zen hori, eta, zirkoak kriston garapena eman du, eta zirkoa gauza asko dira, zirkoa uztartzen da antzerkiarekin, uztartzen da musikarekin, uztartzen da dantzarekin, zirkoan jaztira animalirik erabiltzen noski. Eta gero hori zirko klasiko hori atope, ez? Hemen Euskal Herrian badaukagu zirko klasiko bat, dana gure zirkoa, baina estereotipo guztiak hautsi dituena, baina zirko klasikoa da. Eta ze ongi, hori ere nik uste dut mantendu behar dela. Eta gero badago zirko garaikideago bat, ez? Badazkatena beste konotazio batzuk, eta egia da pertsona batzuk uste dutena zirkoa dela, hori, eta gauza askoz gehiago dira, zirkoa ez da bakarrik karpetan egiten, zirkoa egiten da, edo gustatuko litzaiguke, ez auzo txiki, herri txiki, eta mota ezberdinetako zirkoa. Eta ze modalitate aurkitu ditzakegu? Zirkoan daude orekak, akrobaziak eta akrobazien barruan akroporteak, esan dudan bezala dantza oso garrantzitsua da adibidez zirko garaikidean, daude malabareak, aereoak eta bailazoak. Importante. Eta fisikoki entrenatzeko oso exigentea da? Egun zein den zure helburua, ez? Esaten genuen bezala, zu baldin bazara pertsona bat, crossfitera joan beharrean, joan nahi duzuna, aeroak egitera dela superkompletoa, edo akrobaziak egitera, edo zirkoa orokorrean, ez? Urtsintxan badaude helduentzako eskolak, Irurtzunen ere uste dut badaudela, eta gero Txantreako piztinetan klase bat dago, kasi segura nago, oraindik jarraitzen dutela, ez? Iratirekin,
Eta orduan, pues hori, segun zer nahi duzun, zu derrepente erabakitzen baduzu, nahi duzula kriston numero potentea sortu, bai, zure helburua baldin bada Circo del Solera joatea, resto beharko duzu zure burua, ez dakizu zenbat ordu, osea, izango da zure bizitza, hori izango da zure bizitza, baina zuri zirkoa gustatzen zaizu eta entrenatu besterik ez baduzu nahi, egingo duzu, hori, astean bitan, 3, edo nahi duzuna. Hori da, ez, bakoitza jartzen dio bere buruari, tope bat. Eta nola ikusten duzu hemen Nafarroan zirkoarekiko ikusgarritasuna? Bueno, ez dizut esango ez denik ez ere egiten, hor gu hemengoa gara eta hau da gure lan bakarra, eta egiten dugu, egia da ez garela bakarrik Nafarroan geratzen, joaten garela Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, eta bar, egiten da, baina gustatuko litzaigukena da, agian hartzea, adibidez, instituzioetan behintzat antzerkiak edo dantzak duen espazioa eta tokia. Osea, aukera izatea, adibidez, ez da gure kasua, gure konpainiak ez duerako diru laguntzarik eskatzen, baina eskatu nahi duen eskatu ahal izatea zirko diru laguntza bat. Hori ez da. Orduan, gustatuko litzaiguke aukera berdinak izatea, beste disiplinek dituzten aukerak. Orduan, gauzak egiten dira, baina gehiago egin ahalko zen, ez beti, aurrekoan egun ginen komentatzen, ez gustatuko litzaigukela, adibidez sortzea ziklo bat, herri txikietara joateko. Ez, zergatik ez, guri gustatzen zaigu herri txikietara joatea, eta herri txikiei gustatuko zitzaien ere ustez gu joatea. Ez, eta, halako programaren bat egitea, zirkoa ikustarazteko, eta ez bakarrik zirkoaren astean. Eta eskertzen diogu pila bat, Iturramako Zibiboxari eta honekin batera Iruñeko udalari hau posible egin dutelako. Baina, izatea zerbait ez, eta ez dut esaten ez denik programatzen, egia da, Nafarroan zirkoa programatzen da. Baina, baduela, oraindik badugula bere tokian jartzeko beste aukera bat. Eta publikoa duela uste duzu jendeak eskatzen du? Publikoa gure ikuskizunetara behintzat etortzen denean oso gustora geratzen da, eta hurbiltzen dira, eta esaten digute, ze gustora eta ze ongi pasa duten, eta, egiten direnean, Nafarroan egiten da jaialdi bat, eta herri egiten da zirkoa, herri ezberdinetan, Altsasun, Uharten, uste dut, toki ezberdinetan egiten da, herri handitan, eta, jende pila bat joaten da horretara, horrek esan nahi du, jendea zirkoarengatik mugitzen dela, ez? Gero ere, gure zirkoa etorri zenean onera. Gure zirkoa hori da, betetzen du beti, betetzen ditu bere zera guztiak, horrek esan nahi du, ez, zirkoa, erakartzen duela, orduan, zergatik ez gehiago programatu, edo gehiago ikustarazi, edo... Eta lehen, aipatu zu gazteak formakuntza jasotzera joaten direla kanpora, eta gero itzultzeko joera hasi dela orain ez, eta hemen espazioak sortu nahi dituzuela, eta hemen zirkoaz bizitzeko aukera dagoela orain uste duzu? Gu bizi gara. Aberastuko gara ez. Esan nahi dut. Gainera izan nahi duzu gero pertsona jator bat eta ez jendea esplotatu, con lo cual, beharko diezu alta eman, en artistas, beharko diezu soldata duin bat, eta orduan, gu enpresa bezala ez gara aberastuko, baina lan egiten dugu gustatzen zaigun horretan. Gero, zure kabuz jartzen bazara, igual agian tokatuko zaizu pixka bat gehiago mugitzea, ez? Hemen zaude egonkortua, baina igual badaude Nafarroako konpainia batzuk mugitzen direna gu zorionez eta horrela mantendu dadila Euskal Herrian egiten dugu lan, baina badago jendea hori osatzeko joan behar dutena Valentziara, Madridera, Bartzelonara, bolo pixka bat, bolo gehiago egin ahal izateko. Zure kabuz bazaude, bagian ere, pixka bat ireki beharko duzu pixka bat gehiago, baina gaztea bazara ze ongi, ez? Osea, ni adibidez Madriden lan egiten nuenean konpainean,
gaur Ibiza, gaur ez dakit nora, oraintxe bertan, osea, esaten bai duzu, ez duzula etxean lorik egingo, osea, me da un jamal nahiago dut gaueko, edo goizaldeko lauretan heldu, eta, baina, bueno, badira momentuak, ez? Orduan, hemen bakarrik Nafarroan agian ez, baina bai, osea, hemen egon kortu eta hemendik mundura eta lan egin, bai. Osea, esan ditut, zergatik ez. Zure helburua bada aberastea, ez. Baina zure helburua bada duintasun batez bizitzea, bai, nik uste dut baietz aldela. Baina, pues, gustatuko litzaiguke, igual instituzioen laguntza gehiago izatea, edo... Eta zirkoaren mundu honetan euskararen papera zein da? Bueno, gure elkartean gehienak euskalduna gara. Gu gure kasuan lanaren 80% asko euskaraz egiten dugu. Euskaraz ez bada, herria baldin bada pixka bat euskalduna, nahiz eta gazteleraz eskatu gu, pixka bat euskaraz hartzen dugu. Pues, gure hizkuntza delako eta beti ez gustatuko litzaiguke. Baina Madridera joaten garenean ere gauza batzuk euskaraz dira eta ezin dira erdaratu eta egin izan dugu horrela, ez? Edo joan garenean Valentziara, o esakit. Eta, baina bai, bueno. Gero, egia da, zirku ikuskizun askotan ez dela hitz egiten, Baina hitz egiten den horietan, bueno, nik uste dut gehienak euskalduna garela. Bada ere, egia da gero badagoela ere elkartean beste herrietatik etorri den jendea eta oraindik ez dieman denbora ikasteko, baina adibidez Rulo eta Iesa argentinoakoak dira eta ja ari dira euskara ikasten, David ere da Valentziako eta ari da euskara ikasten, bueno, badira euskalduntzen, hemengo jendea eta euskalduntzen ari dena, bai, bueno, nik uste dut nahiko, osea, euskara nahiko protagonista, bai, gure elkartean behintzat, bai, eta orokorrean ere bai. Eta gero, zirkoak egiten duzuen pertsonek beti modalitate batean aritzen zarete, edo ezakit formakuntza jasotzen duzuenean, ezakit formakuntza orokorra da eta gero ja modalitate batera espezializatzen zarete, nola da? Pues badago zirko puro egiten duen pertsona horiek eta horiek behar dute hartu modalitate bat, bai ala bai, ze oso lan gogorra egiten dute eta zu baldin bazara malabarista eman barko dituzu 8 ordu gutxi esaten ari naiz egunero, edo akrobata, edo baldin bazara, baina bestela baldin baduzu, adibidez gu bezala egiten dugula pixka bat denetarik, bai egiten duzula pixka bat denetarik, baina zu baldin bazara aereoa, zu aritu behar duzu horretan fuerte eta kitxo. Eta seguramente jakingo duzu akrobaziaren bat egiten, jakingo duzu 3 pelota botatzen, oreka minimo batzuk egiten, baina zu baldin bazara zerbait, pues berez espezializatzen zara horretan. Ez da nire kasua. Osea, zu denetarik egiten. Nik denetarik oso gutxi, eta ni batez ere pailazoa naiz, así que, bueno, zorionez, pues gero badazkat, pues hori, pues malgutasuna eta beste gauza batzuk laguntzen didatena ere, zirko pixka bat egiten, ez? Baina berez nire burua aldarrikatzen dut pailazoa, eta hori da naizena, eta horretarako behar dudana da, pues, bueno, pues ezakit zer. Zerbait, ezakit, hombre, klaseak jaso ditut, Madriden klauna ikasi dut, formatu naiz, baina gero batez ere dala, zure buruari, pixka bat, bueno, ezakit. Nire partea ezakit. Osea, dakizu gehiago beste formakuntza. Pues es que nire superpoterea improvisazioa denez, ez dakit zer esan. Bakit jartzen izela oso urduri atera baino lehen, lantzen ditu dala gauzak, psikologarekin gauza pila bat lantu dudala, baina ni nire teknika, ez dakit, da improvisazio. Hori da, nirea. Bueno, hori ere arte bat da, Bai, baina hori ez denez prestatzen da, improvisazio guztiak prestatu behar dira. Baina ez duenez prestaketa handirik, ez dakit oso ongi azaltzen nerea. Formatu nintzela Madriden eta gero hemen pixka bat ere, baina hori.
Eta gaur emanaldia egingo duzue Iturramako Zibiboxean, ezta? Eta, bueno, zer egingo duzue bertan, nor dago gonbidatua? Bai, bueno, gonbidatua mundu guztia, uste dut sarrerak bukatu direla, zorionez, uste dut, baina birtu bat espada. Gaur egongo da Akroporte kontemporaneo numero bat. Gero egongo da rueda rusa edo, bakizu, rueda handi batekin egite dituzten akrobaziak, madre mia, barkatu rulo. Eta lehenengoa esan duzuna zer da? Akroporteak dira oreka akrobatikoak pertsonen artean. Kasu honetan, bikote bat izango da. Gaspar eta Iratit egingo dute numero bat Akroporte kontemporaneoa. Gero egongo da numero klasiko bat platerekin, plater pila batekin eta hori malabarista batek egingo du alainek. Eta gero Juanelok egingo du ziklo jirafa batekin eta bera da, bakizu egiten dutela gauza pila bat batera, nik inoz ez dut ulertu nola egiten duten hori, egiten dutela batera oinarekin eta bestearekin horrelako pertsona bat, hori ere esan halko zen zirko klasikotik, dana dator zirko klasikotik, noski, baina nik uste dut berak mantentzen duela ere pixka bat rollo hori ez, eta gero egongo dira, hemen entrenatzen duten, rokodroman entrenatzen duten, las colgadas, egingo dutena hiruron artean numero, ez nago ziur, baina uste dut egingo dutela zerbait komikoa. Eta gero agertuko da tramoyista bat, tramoyista da gauzak konpontzen dituena eta prestatzen dituena zirkoan, eta oso personaje importantea da, baina bera izango da pailaza bat, nerekin batera egingo duena, nik egingo dut aurkeztu, eta bera tramoyistaren lana, eta modu horretan pixka bat ere azalduko ditugu zirkoaren nondik norakoak, eta ze jende dagoen ere horretaz aparte atzean, eta hori dena, baina honetaz ez dakite zer, ze biok improvisatuko dugu, berak prestatuko ditu bere parteak, nik ez, eta gero bera konfiantza dauka nirekin, eta ez dakigu zer gertatuko den, baina hori ere ez, polita da ikustea, ez, batean, esaten den bezala, klaunaren tokirik oberena, ez, hartzeko da lokatxan sartzea, eta lokatxan sartuko gara, eta lokatxatan, eta ikusiko dugu zer gertatuko den. Abertze irateratzen den hortik. Eta hau, elkartea aurkezteko egingo duzu, ez da? Bai, hau da modu bat, pixka bat, elkarteari ez dakit, txupinazo bat egiteko. Eta, begira, oso ideia, txupinazo bat igual... Igual hor daukazu ideia bat. Hori, izango zen txupinazoa, ez? Eta mendik aurrera, pixka bat jarraitu elkartzen, zugu ja badaramagu denbora pila bat elkartzen, eta elkartzen jarraitu, eta pixka bat zehaztu, porque gauza pila bat egin nahi dugu, baina ez gara inbeste. Orduan, ez gara inbeste bintzat mugitzen garen elkarte guztietan bezala, eta gizartean gertatzen ari den bezala, eta toki guztietan gertatzen den bezala, ez gara izutzen, baina. Eta hori, pixka bat, hemendik aurrera, joango gara pausoak markatzen, eta gure berri izango duzue, espero dezagun. Eta, bukatzeko ezakit zer espero duzuen gaurko emanaldiaz eta orokorrean elkarteaz. Elkarteaz espero dugu gero eta jende gehiago animatzea, gurekin lan egitera. Eta gaurko zeratik nik uste dut espero dugula jendea. Nik uste dut helburu nagusia dela jendea pixka bat ikustea zirkoa eta zer den eta hori dena. Nik emango dut elkartearen inguruko informazioa, hori da pentsatuta dudan bakarra, ez, nahi dudala pixka bat azaldu eta hemen egiten ari izena bertan egin, baina personajetik, eta, jendea disfrutatzea eta ongi pasatzea, gaurkoa ez dela ere, hori da, gaurko helburua. Ainoa, orain bai, bukatzeko ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendeari zerbait esan, ezakit. Ez, hemen gaudela eta bakizue, hemen bazkide egin daiteke edonor, zirkoa maite duen edonork egin dezake, eman dezake izena,
Eta, bueno, pues zuei eskerrik asko gonbidatzeagatik eta zirkoa ikustarazteagatik. Bueno, mila esker zuri guregara etortzeagatik eta, hain ondo azaltzeagatik elkarte berri hau. Eskerrik asko. Zuri, agor. Gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, ostiralan, giro dotorea izango dugu arratsalde erdirarte. Eta ondoren eguraldia ez egonkortu eta zaparradak eta ekaitzak botako ditu. Goizean goiz behe-lainoa izango dugu barnealdeko hainbat bailaretan eta lanbroa itsasertzean, baina goizean zehar eguzkiak xurgatu egingo ditu eta oskarbi geldituko da. Temperatura maksimoak 20-25 gradu artekoak izango dira. Alabaina, arratsaldeak aurrera egin ahala, giroa ez egonkortu eta hodeigune trinkoak ugarituz joango dira. Zaparradak botako ditu eta zenbait lekutan mardulak izango dira eta trumoiak joko du, batez ere Araban eta Nafarroan. Arratsaldean haizea ipar-ekialdetik ipar-mendebaldera aldatuko da eta zakartu egingo da, batez ere kostaldean eta ekaitz eremuetan. Larunbatean tenperaturak nabarmen egingo du behera eta zaparradak botako ditu, batez ere goizean. Ipar-mendebaldeko haizea indartsu ibiliko da ia egun osoan, batez ere kostaldean, mendi inguruetan eta Ebro ibarrean. Goizean zerua estalita egongo da eta zaparradak botako ditu, batez ere ipar partean eta bertan ekaitzak ere jo dezake. Arratsaldean zaparradak tartekatuagoak izango dira eta batez ere Gipuzkoako ipar ekialdean eta Nafarroa ipar partean botako ditu. Gainerako zonaldeetan oro har ateri egongo da eta ostarte batzuk irekiko dira, batez ere hegoaldean. Temperatura maksimoak 14-16 gradu ingurukoak izango dira. Igande goizean euri pixka bat eta arratsaldean hobekuntzaren bidea hartuko du. Eguerdira arte ipar-mendebaldeko haizea gogor jotzen jarraituko du, eta zerua lainotuta egongo da. Tarteka zaparradak botako ditu, batez ere lurraldearen ipar ekialdean. Arratsaldean ordea hodeitza arinduz joango da eta ostarteak irekiko dira. Gipuzkoa ipar-ekialdean eta Nafarroa ipar partean berriz gehiago kostako zaio eguraldiari jasotzea. Temperatura zertxobait igoko da. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala orain Asier Urbietarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Fasaiaren irla izeneko filma sortu duzu, ezta? Bai, Andonik eta biok idatzi genuen gidoia, eta nik zuzendu nuen. Eta atzo, preestreanaldi bat egon zen Golem Yamaguchin, eta gaur Altsasun, Lizarran, Tuteran eta gero ere Golem Yamaguchin estrenatzen da, ezta? Bai, hori da, badaukagu ja gogoa pelikula estrenatzeko, azkenean idatzi genuenetik eta grabatu genuenetik eta gero promozio guztia, denbora asko pasa da eta gogotsu gaude publikoarekin partekatzeko. Eta filmarekin hasi baino lehen, kontatu iguzu pixkat zure ibilbidearen inguruan. Ni hasi nintzen duela 20 bat urte edo laburmetraiak egiten, eta egin nituen batzuk, Arkonada, Pim Pam Pum, False Flag, eta ibili ziren munduko jaialdi desberdinetan, eta gero publizidade asko egin dut, anuntzio asko egin izan ditut, gero egin nuen Altsasuko telesaila, eta Fasaiaren irla da nire lehenengo pelikula. Eta nola sartu zinen mundu honetan, zer ikasi zenuen eta zergatik? Nik ikasi nuen ikus-entzunezko komunikazioa Madriden, eta zergatik, kuriosoa ni bertsolaritzarekin hasi nintzen 12-13 urte nituela, historiatxoak kontatzen, gero ezagutu nuen argazkigintza, asko gustatu zitzaidala,
argazki kamera bat eduki nuenean ere eskuartean, eta zinea aurkitu nuenean, pentsatu nuen zela, nire komunikatzeko era perfektua, azkenean dituelako arte asko batzen dituelako, ez? Bai argazkilaritza, gidoia, ez? Idazketa, montajea, musika, eta orduan oso eroso sentitzen naiz komunikatzeko modu honetan. Eta argazkilari moduan ez zara animatu inoiz? Egia esan, ez, izan zen gehiago zerbait, nire aldetik egiten nuena, eta oso ondo pasatzen nuena, eta gaur egun ere jarraitzen dut argazkiak egiten, baino da modu pertsonal batean. Eta, bueno, Faisaien irla, deitzen da filma, zertan datza film hau? Faisaien irla da toki erreal bat, aurkitzen da Bidasoa ibaian, eta da munduko kondominiorik txikiena. Honek esan nahi du 6 urtez Estatu Espainolak daukala agintea irlaren gain, eta beste 6 hilabetez, urte erdia, Frantziak dauka agintea. Eta, bueno, oso kuriosoa iruditzen zaigu errealitate hau, ez? Izatea lur eremu oso txiki bat, inor bizi ez dena bertan, eta bi botere hegemonikok edukitzea boterea beregan, ez? Eta nolabait hori toki erreal bada, baina guretzako ere metaforikoa azkenean mugen inguruan hitz egiten dugulako, eta zein toki absurdoagorik Faisaien irla baino. Eta gero, filman zer kontatzen da? Filma hasten da eskualdaketa hortan, Frantziak Espainiari boterea pasatzen dion momentu hortan, eta orduan hilotz bat, hildako gorpu bat azaltzen da Irlan. Eta hortik aurrera, garrantzitsua izango da, hilotz hori zein den, nor den, nondik datorren, eta bestalde, hitz egiten du gaur egun Bidasoa ibaiak sufritzen duen emergentzia humanitarioaren inguruan. Eta nola bururatu zitzaizun honen inguruan filman bat egitea? Egia esan bururatu zitzaidan, periodikoan irakurri nuelako pertsona bate egitu zela Bidasoa ibaian, pertsona beltz bazen, atentzioa ditu zidan, hasi nintzen dokumentatzen, eta konturatu nintzen oso toki garrantzitsua zela Afrikatik Europara iparraldera doan jendearentzat, eta jende asko ari zala muga hortik pasa nahian, eta ezin zuten pasa kontrolak direla eta askok igerian egiten zuten ibaitik, eta dokumentazio prozesu hortan 5 pertsona ito ziren, 3 pertsona trenak harrapatuta hil ziren, eta beste batek bere buruaz beste egin zuen, eta beharra sentitu nuen hau kontatzeko. Eta gero, sortze prozesua nola izan da, noiz hasi zinen, noiz hasten da sortze prozesua, nola izan da, grabaketa prozesua ere nola izan da, non grabatzen da, pixka bat? Hasi ginen 2021 guzti honekin, gidoia irakurtzen, dokumentatzen, eta gutxina urte terdiaren buruan gidoia idatzita genuen, gero ekoizleak koprodukzio bada, Ego eta Ipar Euskal Herriako koproduktora bana dago, eta produktora katalan bat, Arkadia, eta, denak hiruak lortu genituenean koprodukzioa egiteko, gero finantziazioa etorri zen, ETB oso garrantzitsua izan zen guretzako, izan zen lortu genuen lehenengo diru iturria, eta 2024an grabatu genuen, montatu, eta gero jaialditan egon da, Göteborgen estrenatu zen, Suedian, urtarrian, gero Malagako festivalean egon gara, Festival de Autor da, Bartzelonan, eta Donostiko Giza Eskubideen zinemaldia inauguratu dugu. Eta zeintzuk dira pixkat pertsonaiak eta ze aktorek emango diete bizitza? Pertsonaiak, protagonista dira Jon Elazpiur eta Sambu Diaby,
direla bikote bat, ba oso zoriontsua dena, ba zerbait ezbehar bat gertatu arte eta bere bizitza irauli egingo da ezbehar horrekin. Gero bestaldetik dago Ibrahima Kone, ba dela pertsona bat Afrikatik Europara transitoan dagoena, eta gero badaude Itziar Ituño, Joxean Bengoetxea, Jon Olivares, Aia Kruse, Ximun Fuchs, egiten bai aitaren papera, harrera sareko jendea, lagunak, horiek dira pertsonai nagusiak. Eta, bueno, lehen aipatu duzu fronteren inguruko hausnarketa bat dela, ezta? Zer da frontera bat zuretzako? Niretzako fikzio da gizakiak sorturiko fikzio bat, berez fronterak ez dira existitzen, nik ez ditut ikusten, ez? Marra imaginarioak dira, baina dituzte oso kontsekuentzia tragikoak gizakientzako. Eta zergatik iruditzen zaizu garrantzitsua honen inguruko hausnarketa bat egitea? Nik uste garrantzitsua dela, hori, azkenean kontsekuentzia horiengatik, ez? Gaur egun Mediterraneoan, edo Mexikon, edo Euskal Herrian bertan, bidasoan, jende asko ari da pairatzen frontera horiek eukitzearen kontsekuentziak, ez? Eta horregatik uste dut dela garrantzitsua hontaz hitz egitea. Eta, bueno, ja filma bukatuta dago, pozik zaude egindako lanarekin? Egia esan pozik nago eta pozik gaude taldekideak partekatu dugu pelikula ja elkarrekin, ikusi genuen Donostiako festivalean, guztiok batera, eta gustora gaude azkenean gure helburua argia zen, ez? Gai honen inguruan hitz egitea eta ahalik eta filmerik ederrena egitea eta oso gustora gaude egindako lanarekin. Eta uste duzu jendeak, ez dakit, honen inguruko hausnarketa egiten duela bere egunerokoan? Egia esan ez dakit. Bere egunerokoan... Gai bat, ez dakit, mamia daukan gai bat dela, uste duzu? Mamia badauka. Hori azkenean gizakia alde batetik bestera mugitzen da jaio ginenetik, ez? Sortu ginenetik, janari bila, ez? Eta esanet beti egon da aktualitatean migratzea azkenean zer da, ez? Joatea toki batetik bestera, ez? Eta beti egin izan dugu eta jarraituko dugu hori egiten, ez? Gaur egun ere aldaketa klimatikoekin badaude migrante klimatikoak eta auskalo zer ikusiko duten gure begiek. Espero dut Euskal Herrian bizi ahal izatea denbora luzez, baina hemendik 200 urtetara agian hemen ezin gara bizi, bero gehiegi egiten duelako edo hotz gehiegi. Nik uste mugitzearena ezinbestekoa da. Orduan nik uste badu mamia eta nik uste interesgarria dela eta reflexioa ere garrantzitsua da. Eta zuk ikusleari helarazi nahi diozun mezua zein da? Pelikula ikusi beharko du hortarako. Hortarako egin dugu pelikula. Ikusi dezala pelikula eta hor dago mezua kontatuta, ez? Esan dut azkenean hori da gure xedea zinera joan dadila eta ikusiko du ze kontatu nahi genion. Bueno, ez dugu orduan spoilerrik egingo. Hori da. Eta, esan bezala, atzo ere aurre estrainaldia egin zenuten eta zer moduz joan zen? Oso ondo joan zen. Sala beteta zegoen, gero solasaldi bat eduki genuen eta oso interesgarria izan zen, jendea unkituta zegoen eta zeukan gogoa gero pelikularen inguruan hitz egiteko beraz oso gustora. Jendearekin hitz egin zenuten pelikularen inguruan, ezta? Hori da, gero solasaldi bat egon zen eta pixka bat kontatu genien pelikularen inguruan eta galderak egin zituzten eta gustora erantzun genituen eta interesgarria izan zen. Eta nola jaso zuen jendeak?
Ondo, azkenean hori oso unkituta zeuden momentu hortan, eta askok ezagutzen ez zuten gai bazen, eta etxetik oso gertatzen dena, beraz, egia esan ikuslea, nik uste hori oso gustora joan zela. Eta gaurko urduri zaudete, estrenaldiarekin. Bai, noski, azkenean hainbeste lan, ez, eta gaur erabakitzen da partida, ez? Lehenengo asteburuan pelikula ondo baldin badoa, jarraituko du zinetan, beraz, jun zaitezte mesedez zinetara pelikula ikustera, eta bestela kendu dute. Orduan, bai, gogotsu gaude, hori ea jendeak nola hartze ote duen pelikula hau. Eta nola espero duzue hartzea? Guri gustatuko litzaiguke positiboa izatea, ez? Hainbeste lan egin ondoren eta mezu konkretu bat helarazi nahi diogu jendeari, espero dugu iristea. Bueno, Asier, bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, jendeari zerbait esan, gonbidapena luzatu, ezakit. Bueno, igual besterik gabe, esan zinera gerturatzen baldin badira ikusiko dutela thriller bat, pelikula entretenitu bat, mezu oso konkretu bat daukana, eta ziur nago ezagutzen ez duten historia bat ezagutuko dutela. Bueno, zuri eskerrak eman, gurekin konektatzeagatik, eta zure filma hain ondo azaltzeagatik, eta ea zer moduz joaten den gaur estrenaldia, espero dugu oso ondo joatea. Bale, eskerrik asko zuei. Bueno, ondo segi, Asier, agur. Bai, berdin, agur. Ezagutzen duzu Faisaien irlaren historioa. Kargen! Urte erdian espainola dela eta beste erdian frantsesa, ez? Apunten! Eta Omarren gorpua justu botere aldaketan azaldu da. Egoera komplikatuz. Baina ork ez duelako hildakoaren ardura hartu nahi. Fuego! Zer kontatu diozu aitari? Ibaian gertatu zena. Descendez del véhicule, s'il vous plaît. Eta zer gertatu zen Ibaian? Leida, zertan zabiltza? Zagiteran zu? Kartzelan bukatu nahi duzu? Leida, ez duzu ni errudun zinditzar urtukoa. Bizentera azten dizuana gutxieneko. Zuk zer egingo zenuke? Guretara saltengo zenuke? Hau izan dena, astelenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburuna pasa, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.